Apa, zer ikusi dugu orain arte? Errepasatuko dugu apur bat. Ikusi ditugu batuketak eta kenketak zatikien artean, ezta? Bebai ikusi dugu nola egiten den MKT, nola errespetatu behar ditugun ikurrak, gauza pila bat ikusi dugu, ezta? Zer tokatzen orain? Biderketak eta kenketak. Ikusiko duzue nahiko erraza dela. Azkenean, bi erregela daude, eta bueno, honet ikusiko duzue. Azalduko ditut, eta ikusiko ditu gariketa batzuk. Bueno, erregela urrengoa da, bale, araua. Biderketetan egiten da goikoa bider goikoa eta behekoa bider behekoa. Adibide batekin ikusiko dugu, egingo dugu hemen 2 bider 6 eta 3 bider 5, 12 zati 15. Eta orain zer, simplifikatu. Bakarrik egin behar dena da goikoa bider goikoa, honekin eta hau honekin. Bai, karo, gauza bat. Simplifikazioak ikusi ditugun bideoan, ikusi dugu simplifikatzeoko modu bat zela faktorizatzea. Eta gero faktoreak euren artean tatxatu eta emaitza jarri. Oso garrantzitsua da hori ondo jakiten egitea. Bale, asko zarinago joango zarete, edukiko duzue agilidade asko buruarekin, eta gainera ariketak hobeto egingo dituzue. Egin dezakezue goikoa bider goikoa, bekoa bider bekoa eta gero simplifikatu. Baina, ein kasu, askoz hobeto da faktorizatzen badituzue zenbakiak. Bideoan zehar adibide pila bat ikusiko ditugu. Bueno, eta jarraitzen dugu utzi dugun lekuan. Eta orain, nola egingo dugu hau faktorizatzen? Hau ez da 2 bider 6, hau da 2 bider 3. Gogoratu, nola faktorizatzen den. Jartzen dugu 2 bider 3 eta behan 3 bider 5. Zergaitik, ezin direlako faktorizatu. Tatxaten ditut bardinak direnak, 2 bider 2 lau, zati 5. Ikusi duzu, ez da? Hau badakizu egiten. Horrela ez bada, joan errepasatzera. Orain, zatiketak. Zatiketetan, teknika honi, deitzen zaio karameloaren teknika, karameloaren teknika ez, bale? En plan, karamelito edo karamelo, zergaitik. A bider D doa gora, B bider C doa bera, eta geratzen da, ikusten zuen, karamelo itxurako irudi bat. Gogoratzen laguntzen badizue? Oso ondo. Bestela, gurutzatu eta listo. Bieratara egingo dut. 2 bider 5 gora, ez da? 2 bider 5 gora eta 6 bider 3 behera. 10 zati 18. Simplifikatzen dut, 5 bederatziren. Beti simplifikatu behar da, bestela, txarto dago. Eta orain, faktorizatzen. 2 bider 5 gora, baina 3 bider 3 behera. 6 dalako 2 bider 3. Kentzen ditut bardinak direnak, eta listo. Eta listo, honekin ikusitugu arau biak. Orain arte, ikusi genituenan batuketak eta kenketak bideo hasieran esan nuen. Azalduko dut nola egiten den, eta ja gero ariketa guztiak bardin egingo dira. Honekin gertatzen da berdina. Ja bideoan azaldu behar nuen guztia, azalduta dago. Orain bakarrik da aplikatzea, orain arte ikasi duguna, eta gauza barri hauek, biderketetan zuzen, zatiketetan, azpan. Orain ikusiko ditugu ariketa pila bat, así que zuek gelditu bideoa eta saiatu egiten, ea nola egiten duzuen. Guazen egitera. Zer gertatzen hemen, orain arte ikusi dugu hau, ezta? Zer gertatzen da, honek bat duela azpian, gogoratu, bale? Hau ikusi dugu aurreko bideoan. Zenbaki bat bakarrik dagoenean zatikien artean, bat jarri azpian, eta listo, orain goikoa bider goikoa, behekoa bider behekoa. Eta egiten dugu, lau bider bat lau, bat bider 3. Urrengoa, 6 bider 2 12, zati 12. Hemen ez dut faktorizatu, zuek faktorizatzen baduzue, zer gertatuko litzateke? 3 bider 2 bider 2, zati, bat bider 12 eta 12 da 2 ber 2 bider 3. Hau honekin badoa, emaitza bat. Ikusi ezagun horrela den edo ez, 12 eta 12, bat. Eta listo, ikusi duzu, ez da? Bardin. 6 bider 3 18, lau bider bat, lau. Simplifikatu. Urrengoa, bat bider 6, 6, bat bider 5, 5. Zergaitik, hau honela da, bale? Karameloa hau honekin. Hemen bardina gertatzen da. 3 bider 5 gora eta 6 da 2 bider 3. Jartzen dut 3 bider 5, 2 bider 3. Simplifikatzen dut, eta listo. Urrengoa. Lau bider bat lau, 3 bider 8, bale? Azpan egiten da hau honekin gora, hau honekin behera. Simplifikatzen dut, eta listo, bat 6-ren. Ikus ezagun, ariketa gehiago. Pamba! Zer gertatzen hemen? Lasai, bale? Eduki begia. Sartzen dira ikurrak. Jarriko dut hemen ikurren txuleta. Plus bider plus, plus bider minus, minus bider plus, minus bider minus, plus. Listo. Gogoratu honekin, bale? Eta egiten dugu. Lehenengoan ez diot ardura, biak dira plus, 2 bider 5 eta behan 5 bider 2 bider 3. Simplifikatzen dut, eta listo. Urrengoa, egin ere bai, bale? Adi honekin, beti ahal duzuenean faktorizatu.
honek plus dauka, plus bider minus, minus. Eta orain, simplifikatzen dut, eta listo. Esango duzu, joe, bitu, adibide honetan, ikusten dugu zertarako egiten dugun faktorizatzea, zergaitik, 10 bider 14 da 140, eta 7 bider 15 da 105. Nola simplifikatuko duzu hau? Bueno, edo MKT egiten, edo hori dana. Asko zerrezago faktorizatzen badugu. Urrengoa, minus bider minus, plus danak faktorizatu, simplifikatu, eta listo. Zuek joan ariketak egiten eta gero konprobatu ondo egin baduzuen edo ez. Urrengoa, 5 bider 6 eta 3 bider 1. Vale, ikusten duzue, 6 da 2 bider 3. Simplifikatzen ditut, eta listo. Hemen, ariketa egingo dut, baina ea ikusten duzuen non dagoen falloa. Pama, gelditu, zer egin dut txarto? Bueno, lehenengo gauza, minus, zati, minus, plus, biderketetarako eta zatiketetarako bardin balio du. Minus, zati, minus, plus, eta ni jarri dut, minus, hemen da, plus. Beste gauza bat, egin dut 12 bider 3 eta jarri dut behan, ezta? Baina, 2 bider 3 ez da 12, da 6, beraz. 12 da 2 ber 2 bider 3. Orduan emaitza, geratuko litzateke, plus 25, zati 6. Ikusi baduzue, oso ondo, jarrai dezagun. Urrengoa, bebai faktorizatu, 7 bider 2 bider 7, 2 bider 3. Kendu bardinak direnak, eta listo. Honela, bukatzen da ariketa hau. Joe, badakit zer zauden bentsate, ez da, ke pesau, denpora guztian faktorizatu. A ber, eske, zuen onurarako da, bale? Hori bakarrik, zuei laguntzeko, esaten dut. Nahi baduzue biderkatu eta gero simplifikatu, egin horrela. Zuei hobeto datorki zuen erara. Nik uste dut, hau dela honena, baina, karo, bakoitzak igual, bere erara egiten du. Listo. Hau esan da, ariketa gehiago jarriko ditut. Ego nadi, ikurrei. Eta listo. A ber, bueno, venga. Oazen, ariketa hauek ekingo ditugu, badakizue jarraitu ordena lehenengo kako barruan dagoena, eta bakako barruan dagoenetik ikurrak egin behar ditugu ondo, eta gero biderketak goikoarekin eta zatiketetan karamelo moduan. Hasiko gara, plus bider minus, minus, ezta? Eta gero bat bider 3, 2 bider 5, jartzen dut, minus 3 zati 10. Orain, plus zati minus, minus, eta 3 bider 10, 4 bider 3. Simplifikatzen dut, eta hori da emaitza, 10 da 2 bider 5, ezta? Eta 4 da 2 bider 2. 2 birekin, 3 irurekin, eta gelditzen da 5 eta 2. Ikur negatiboarekin. Urrengoa, esan dugun modua lehenengo kako barruan dagoena. Plus, zati minus, jartzen dut, minus, 2 bider 5, 5 bider 3, ezta? Karamelo moduan. Kanpokoa berdin uzten dut, eta bueno, kalkulatu kako barrukoa, bale? Errezago egiteko 5 eta 5 badoa. Eta orain esango duzu, badakit zer egin behar dena, ezta? Badakizu, minus, zati minus, plus, 2 bider 1, ezta? Hor dago 2 bider 1, 2, 3 bider 2, 3 bider 2. Ez dut 6 jarriko, ezta? Faktorizatuta utziko dut. Simplifikatu, eta listo. Urrengoa, minus bider minus, plus, bueno, kanpoko zenbakia berdin utzi, eta barruan plus, biderketa goikoarekin, bekoarekin. Zatiketan, minus zati plus, minus 2 bider 14, 7 bider 3. Simplifikatzen dut, eta listo. Vale? A ber, gaude ikusten gauza pila bat, ezta? Badaikit, a ber, ez ni gorrotatu, vale? Ez da nire errua, matematikak hauek dira. Guk bakarrik ikasiko dugu nola egiten diren. Egon lasai, eta bueno, matematikak zuen lagunak dira, ezta? Bueno, bardin dio, saiatu ariketak egiten, egin ariketa asko. Orain, zailago bat jarriko dut, denedarik zailena. Ea nola egiten duzuen. Hau, ondo badago? Primeran, joan liburura eta egin ariketa gehiago. Bueno, eta hau da ariketa. Vale, bueno, listo, ezta? Egin dezagun. A ber, segertatzen hemen, lehenengo gauza da, kakoak kentzea, bale? Minus eta minus kendu dezakegu, minus eta plus, minus eta minus. Lehenengo kendu kakoak, bale? Horrela kalkuluak asko erraztuko dira. Plus, ezta? Minus bider minus da plus, bizati zazpi, gero, minus bider plus da minus, minus bider minus da plus, eta listo. Orain zer, hemen batuketa? Ez da batuketa bat, Biderketa dago, eta gogoratu nola egiten diren arinago ariketak.
lehenengo kako barroan dagoena, bigarren biderketak eta zatiketak, eta hirugarren batuketak eta kenketak. Beraz, hemen biderketa bat egin behar da. Minus, bider, plus, eta jartzen dugu, minus. Eta beste guztia faktorizatu biderketa dalez, honela, 5 bider 12, 8 bider 35. Ahí está. Simplifikatzen dugu, eta listo. A ber, nola simplifikatu duzu hau? Lasai, errepasatu beste bideoak, baina bueno, zenbat bider agertzen hemen, 2 biderrez, ez da? Orduan, 2 bider 2, eta beko partean, zenbat biderrez daukagu 2? 3, ez da? 2 bider 2, bider 2, hau honekin eta hau honekin. Ahí ez da, 2 bat gelditzen da behean. Hor daukagu, 5 eta 5 badoa, 3 eta 7, 3 eta 7. Hau honela izanik, plus, zati minus, minus. Hau honekin gora, hau honekin behera. Simplifikatzen dugu, eta listo, hori da gure emaitza. Eta listo, hau izan da bideoa, gauza asko ikusi ditugu, errepasatu ondo, eta listo, bale? Ze gertatzen da, askotan oso aspergarria da pertsona bat entzutea, hau egiten dugu, eta hau, eta gero hau, eta gero hau, badakit, a ber. Nitaz kantsatzen bazarete, ekin behar duzuena da bideoa gelditu, zuek ariketa egin, eta gero, kendu, altaboza jarri zeron, eta ikusi nola gertzen diren bideoak, bale? Horrela esarete kantsatuko nire abotza entzuteaz. Hau esan da, eskerrik asko bideoa ikustearren, hori lehenengo, eta gero, orain, urrengo bideoan ikusiko ditugu ariketa kombinatuak, batuketak, kenketak, biderketak, zatiketak, zatikiekin, eta listo, berriro ere, eskerrik asko bideoa ikustearren, lagunekin banandu, dauzue bideo bardina erderaz, Hasi Akademia kanalean. Eskerrik asko, eta agur!